erretek izauzolan bada elkarte bat, asoziazio bat hemen errotxapean, eta 2023an jaio zena, eta urtero egiten da batzar bat, eta bueno, urtengo batzarra berezia da, zen dekalogoa aurkeztuko dugu. Ordan badaude 10 ardatz ba, landuko ditugunak, edo lantzen ditugunak, eta hoien aurkezpena egingo dugu. Haien artean, hiru txoko egin ditugu hemen, bat da osasunetxearen inguruan, bestea padroi soziala, eta beste bat bizikidetza, eta bueno, ba, hemen ditugu arazoen inguruan. Baita ere berrikuntza bezala badugu pintxo potea, eta gero egin ditugu hainbat argazki, sartu ditugu bideo batean, eta horre proiektatuko ditugu. Batzarra da, ba, jakinarazteko ba, zelan egiten ari garen, eta orain arte egindako ba, hainbat ekintzen ondorioz, ba, ditugun datuen inguruan, datu horiek jakinarazteko. Eta beno, baita ere, batzarra da, ba, denon artean elkarre ezagutzeko, ere, ez, auzoari irekia dagoen zerbait, eta gure esperientziak nolako izan diren, ba, hiru esparru hauetan, ez. Padroiaren inguruan, osasunetxearen inguruan, eta bizikidetzaren inguruan.